Nafarroak koronavirusaren 124 kasu positibo berri zenbatu ditu azken egunean, hauetariko 22 erregistratu dira Irurtzunen. Indarrean sartu dira Nafarroan Covidaren aurkako malgutasun eta edukiera neurri berriak. Aurrekontua babesteko 26 zuzenketa aurkeztu dizkie PSNek Navarra sumari. Nafarroak harrera lurralde izateko bokazioa aitortzen die persona migratzaileei. 580 personak alta hartu dute N-bizi biziz sarea bizikletak aparkatzeko dituen 6 txandakako aparkalekuei estali eta bideozaintzadunetan. Sarea guztira 300 aparkaleku plaza eskaini ditu. 189 osasun langileko lan eskaintza publikoa onartu du gobernuak. Iruñeko udalak editatzen dituen udal egutegiak abenduaren 21 astelehenarekin banatuko dira. Memoriaren Institutuak Vencidos antzezlana aurkeztuko du. Ehunta hogeita lau koronavirus positibo berri erregistratu dira Nafarroan azken egunean. Osasun bideak jakitera eman ditu datuak eta Nafarroan pasaden azaroaren 26tik izan den kutsadura kopuru handiena da hau. Irurtzunen baeketa masiboa egin ondoren bertako 200 bizilaguni 22 kasu ondorioztatu dira. Ondoren Arrosadia eta Mutilban azaldu dira 8 positibo bakoitzean, jarraian Tutera eta Arrotxapea 5ekin. Kutsadurak eta ospitaleratzeak 5 astez beherantz egin ondoren, orain bere horretan geratu da. Kutsaduraren transmisioa 47%an etxean gertatzen da, jatorria jakinik gabeko kutsadurak 31% dira, eta gainerakoa kontakto sozialak 19%. Aipatu ere haur eta lehen hezkuntzako 27 ikasle ikastetxetara itzuli direla konfinamentua amaitu ondotik era berean, 25 ikasle konfinamentuan sartu dira azken 24 orduotan. Egun, Nafarroko haur eta lehen hezkuntzako 427 ikasle daude konfinamentuan guztien artean, 0,69. Zehazki 17 ikastetxetako 25 talde. Bizika talde egonkorren 0,72 dira. Frente al COVID-19. Nafarroko gobernuak hainbat sektoretako edukierak arautzen dituen foru agindu bat onartu du eta presidentaren foru dekretu bat perimetroaren itxiera, gaueko mugikortasunaren murrizketak eta esparru pribatuko bilerak arautzen dituena. Foru erkidegoaren perimetroko itxiera mantendu egingo da, baina bi aldi baterako salbuespenak onartuko ditu senidekin edo hurbilekoekin elkartzeko, abenduaren 23tik 26ra eta abenduaren 30era eta urtarrilaren 2 bitartean. Mugimenduak baimentzen dituen dokumentua gobernuaren webgunean eskura daiteke. Gaueko mugikortasuna murrizten jarraituko du 11etatik goizeko 6tara, baina ordu bat aterritara luzatuko da Gabon gauean eta Urtexar gauean etxera itzultzeko. Abenduaren 24a, 25a eta 31ako eta urtarrilaren 1eko bilera pribatuei dagokionez 2 bizikidetza unitate eta gehienez 10 pertsona izatea proposatu da. Ostalaritza ordutegiak 10 arte luzatuko dira eta barrualdeak berriz irekiko dira edukieraren 130era arte. Denda txikietan, akademietan, kulturgunetan eta hoteletako gune komunetan edukiera 150era handituko da. Kultura jarduerek gehienez 200 pertsona bildu ahal izango dituzte barruan eta 400 pertsona kanpoan eta kirol eremuan. Ezarritako segurtasun neurriak betetzen dituzten ekitaldietara ikusleak sartzea aurreikusten da. Aire zabaleko haur parkei dagokionez udalen eskumena baita hoiek irekitzea irekita daudenek 175eko edukierarekin ireki ahal izango dute egungo 150etik hasita. 31 y 1, el resto de días de vigencia de este decreto foral de la presidenta del Gobierno hasta el 14 de enero. Navarra sumaren Iruñeko aurrekontuak babesteko presa azaldu da PSN.
Taldeak bedetzikako 5 milioi euroko 26 zuzenketa aurkeztu dizkie udala aurrekontuei, beste baldintza batzuekin batera izan ere, gobernu taldeak onartzen badu, sozialistek udalaren 2021 baterako aurrekontuak babestuko lituzkete. Maite Esporrin, PSN-ko bozeramaileak prentsaurreko batean adierazi duenez, COVID-ak eragindako krisi egoeran bere taldeak nahiago izan du aurrekontuei atea ez ixtea. Zuzenketekin batera Esporrinek hainbat baldintza biltzen dituen akordioa sinatzea proposatzen dio gobernu taldeari batetik, herri pagainan etxe bizitza soziala eraikitzeko proiektuaren aurka Nafarroko gobernuari aurkeztutako alegazioak kentzea. Bestetik gobernu taldeak bere egitea Navarra Sumaren babesi gabe, udalaren gehiengoak onartu zuen etxe bizitza sozialen plana. Gainera sozialistek Labriteko pasabiderako 500.000 euroko partida aurrekontuen proiektutik kentzea nahi dute. Baldintza horiek betetzen badira, bere taldeak aurrekontua babestuko dituela ziurtatu du bozeramaile sozialista. Ahora, con un gran esfuerzo por parte del Grupo Municipal Socialista y un gran ejercicio de responsabilidad. Nafarroko gobernuak adierazpen instituzional bat onartu du, non agerian uzten baitu Nafarroa harrera lurralde bihurtzeko bokazioa etorkizun hobea jaioterritik urrun bilatzen dutenentzat. Adierazpenean gainera aurreiritzien eta xenofobiaren adierazpen publiko edo pribatuak besteak beste lan merkatuan sartzeko edo etxe bizitza duina izateko eragozpenak sortzen dituztenak aurrez aurre errefusatzea azpimarratzen da. Adierazpena migratzaileen nazioarteko eguna dela eta onartu da, egun hori urtero abenduaren 18an izaten da, oraingoan ostiral honetan, egun hori ospatzeko Nafarroko gobernuak migrazio politiketako zuzendaritza nagusiaren bitartez hainbat jarduera prestatu ditu herritar guztientzat. Hitzaldi bat streaming moduan jarraitu ahal izango da, Maria Txibite Nafarroko lehendakaria buru duen ekitaldi instituzionala egingo da, eta bi antzerki emanaldi eskainiko dira, bat Iruñan eta bestea Tuteran. Bortzeun eta 80 personak alta hartu dute N-bizi biziz bizikletendako aparkaleku publiko seguruen sarean. Zerbitzu otsailean abiatu zen 3 gunerekin eta abuztuan osatu beste 3rekin. Aparkalekuak honako toki hauetan daude autobus geltokiaren ondoan, Iturramako Zibiboxaren ondoan, Zezen plazan, Mendebaldean, Nafarroko liburutegi nagusiaren ondoan, Ospitalgunean eta Txantreako Arriurdineta plazan. Guztira 300 txandakako plaza dira, bakarrik Txantrean esleitu zaizkie aparkaleku plazak auzotarrei egunerokoan erabilditzaten. Auzoan ez baitago udaltoki estalirik bizikletak gordetzeko. Alta hartu dutenek bideo zaintzapeko aparkaleku estali hauetan uzten aldute bizikleta eguneko 24 orduz asteko 7 egunetan, hilabetean 2 euroko tarifa ordainduta. Hilabeteko oinarrizko tarifak bidea ematen du bizikletak 6 aparkalekuetan modu seguru eta babestuan aparkatzeko 24 ordu jarraitu bitarteko denbora zatikietan. Plazen txandakatzea bermatze aldera, behin denbora hori pasata bizikletak aparkatuta jarraituz gero, erabiltzaileak 50 zentimo gehiago ordaindu beharko ditu ordu bakoitzeko. Halaber, erabiltzaile batek bizikleta aparkalekutik ateratzen duenean, gutxienez 10 minutu igaro beharko dira berriz ere sartu aurretik beste denbora zatiki bat zenbatzen hasteko. Aparkaleku bakoitzak 50 leku bizikleta elektrikoetarako 2 kargagune adimensu eta gurpiletarako puzgailu bat dauzka. Alta aplikazioaren edo webgunearen webikoitza pamplona.es N-bizi edo webikoitza pamplona.es biziz bidez har daiteke sarean. Nafarroko gobernuak foru dekretu bat onartu du osasun bidea Nafarroko osasun zerbitzurako eta Nafarroko osasun publikoko eta lan osasuneko instituturako
Osasun arloko 189 lanpostuko lan eskaintza publikoa onartzeko. 82 mediku, 86 erizain, 16 laborategiko teknikari espezialista eta 15 fisioterapeuta. 2018rako estatuko aurrekontu orokorretan 2020rako luzatuak aurreikusitako birjarpen tasak ahalbidetzen dituen plazak dira. Osasunbideak 185 plaza ditu, honela banatuta. Nafarroko ospitalgunean 151, Tuterako osasun eremuan 20, Lizarrako osasun eremuan 17, lehen mailako arretan 11, osasun mentalean 4 eta zerbitzu zentrala 2. Nafarroko osasun publikoko eta lan osasuneko institutorako 4 plaza daude, 3 prebentzio medikuntzako eta osasun publiko arloko mediku espezialistarenak eta 1 erizainarenak. Lanbide mailan arabera plazak honela banatzen dira, 82 mediku, A mailan, 86 erizan, B mailan, laborategiko 16 teknikari espezialista C mailan eta 15 fisioterapeuta B mailan. Aurten ere Iruñeko udalako ohiko udal egutegia argitaratu du eta helduden astelehenean abenduaren 21 banatuko du hiriko auzoetan jarritako 15 gunetan. Banaketa lekuen kopurua handitu eginda itxarote ilarak sor ez daitezen. Are gehiago, gaur egungo egoeran, banaketa tokitan urruntze soziala eta edukiera kontrola behar baitira. Hain zuzen ere, ilara hoiek sor ez daitezen udaletxean bertan ez da egutegirik banatuko. 14.000 egutegiak Aspaze Press Komunikazion, Aspaze Navarra Zentro Okupazionaleko erabiltzaileek banatuko dituzte. Txantreako Irubide erretiratuen klubak ere lagunduko du banaketan. Iruñeko udalak eskerrak eman dizkio eta egindako lana aitortu Nafarroko boluntarioen elkarteari urte askotan egutegia modu desinteresatuan banatu baitzuen. Gaur egun Asbona oinarrizko zutabea da oraindik ere udalarentzat boluntario lanetan elikagai bankuan kasu egiten duen lanagatik. Banaketa 11:00 ordubitara eginen da edo gune bakoitzeko egutegiak amaitu arte. Nafarroko gobernuaren Nafarroko Memoriaren Institutoak Benzidos antzezlana aurkeztuko du foru komunitateko hainbat ikastetxetan. Miguel Goikotxeandiak idatzi eta zuzendutako antzezpena, Marta Juaniz eta Iluna Produkziones enpresa protagonista dituena memoria duten eskolak hezkuntza programaren parte da. Memoria duten eskolak egitarauaren baitako ikuskizunera DBH lau eta batxilergoko 300 ikasle joango dira.